Ezagutzen alde Sebastian Lizaso. Bomotel, bomotel. Bomotel, bomotel. Oye, Rubio, Arisa, con Pandisha, marchan. Zazpiko txikian bertxotan gatoz, ausardiz da indarrez, ero zaldua kapitain eta gero bien gaidiak ez. Hirukote celebre samarra, beti kantuz, beti barrez, bertxo eskolan nibili ezarren, konduzibili gure. Baue batera behitu eta hotxan magoak, atzo gauean utzi zituzten amaren altzoak, aiai, atzo gauean utzi zituzten amaren altzoak. Iturrioz eta Beñatorrez, ezpurua iturrioz eta Beñatorrez, kasmantzana bat atera iezu Aragardon ordez, aiai, kasmantzana. Azkar, nuanti dator azkarate, zenbakete urrun marte, eskajeruan bilatzen dabil, herrian ez duen maite, udanako gurbako fantasma, hau ikara, hau izua, obedezu egun Donostia, tartu tren txurutxua. Hementxe daude botxan magoak, belarri motx mantxegoak, ez ez bagu baino zorogoak, magia beltz borreroak, erukote honek gure auta, gaur benetan zaila dauka, buruz buru egingo deutalka, errexegi hau mauka. Mantxego gazta usaia, daugatela hauek, kaso hori hartu motxila eta juntzaitezte pakebek, kaso hori hartu motxila eta juntzaitezte pakebek. Udanan bazkalduta tegeri arten bera, udanan bazkalduta tegeri arten bera, Txernobiletik ez jatazako pinturra digute eta Txernobiletik ez jatazako pinturra digute eta Txantxiku pelipitu, otoso ben iriondo hartzearen delitu, ta iriondo ze desastre, tazkarate, que paquete. Mundu honetan benetan horna, gutxi eta eskaxia, Maurizia Leon batetik ta guzazpiko txikian, ikusiko dezude badeula, abilezi eta bertute, luzelako baserritarrek txapelona behar dute. Ezkion bazkalduta izagatik gora, Fox tabernara etorri gerak martxoan bertxora, aiai, Fox tabernara etorri gerak martxoan bertxora. Fox tabernara joan da ahotsak urratu, Fox tabernara joan da ahotsak urratu. Sega potoan segarria, eta mozkortu, eta zorroztu, borrokarekin Euskal Herrian, gure helburuak lortu. Hemen falta direla gurekin, ieslari eta preso, eta guztik etxean izan arte, gu ez gare eroso.